A atalekoa dugu f' izango da f bigarrenaren integrala. Beraz, 6x gehi bataren integrala da 6x berbi zati bi, hau da, 3x berbi, x gehi k. Eta f izango da f'-aren integrala, hau da, 3x karratu gehi x gehi honen integrala izango da. Beraz, 3x zati iru, geratuko da x berri du, gehi x karratu zati bi, gehi k bider x, gehi beste konstante bat. Hau konstantea lehengo k bat niko dugu, eta gehi k bi. F-ren balioak emoten direnez, aplikatuko dugu. F0 bat da. Horrek esan nahi dau, F0 denez k bi, horrezterakoan desagertzen direlako beste guztiak, horrek k bi dala bat. Eta F bat 0 da. F bat izango da. Bat, gehi bat biren, gehi k bat, gehi k bi, kasutan gehi bat. Eta hau bakigu 0 dala. Beraz, daukagu, bi gehi bat biren dira bost biren, beraz k bat izango da minus bost biren. Zein dan funtzioa? Fx izango da x berriru gehi x berbi zati bi, k bat ken bost biren x gehi k bi gehi bat. Hau da, eskatzen zen funtzioa. Beren kasuan, hirugarren deribatu emoten digute. Hirugarren deribatua dakogu. F bigarren izango da f hirugarrenaren integrala. Kasu honetan, bi x integrala da x karratu. Gehi k. Ametik, f bigarren 0 puntuan bat denez, orduan daukagu k berdin bat dala. F izango da f bigarren integrala. Beraz, k bat denez, x karratu gehi bataren integrala. Hau da, x berriru zati gehi x gehi, hemen ja k hori, hemen piku k bat, nahi baduzuen, eta un k bi. Ez da komeni letra barrein erabiltzea konstante desberdinak adierazteko. Eta duzu ez erabili K, P, Q, edo zin, edo bestela espindizak erabili eta listo. F' bat puntuan denez laueren daukagu, bateren gehi bat gehi K bi berdin laueren. Bateren gehi bat dira bateren gehi irueren laueren. Beraz, beste alduz, k bi izango da 0. F izango da f'-aren integrala. Orduan, f' denez, x berriru eren gehi x k bi 0 denez, geratzen da x berlau zati amabi gehi x berbi zati bi, hau borrain got. Gehi k iru. F 0 puntuan bidenez, horrek izan edau, k iru bidala. Beraz, F izan da x berlau zati amabi gehi x berbi zati bi gehi bi. Hau da eskatzen zen funtzioa. Eta amaitzeko hirugarrena,
emoten dago. F bigarren da F hirugarrenaren integrala, hau da, x gehi bataren integrala, haukez berbi zati bi gehi x gehi k bat. F bigarrenaren balioa 0 puntuan bat denez, horrek esan nahi dau, k bat dala bat. Orain, F prima denez F bigarrenaren integrala, daukagu, x karratu zati bi gehi x gehi bataren integrala, hau da, x berriru zati 6 gehi x karratu zati bi gehi x gehi k bi. Orain izaten gute F prima 0 dala bost. F prima 0 bost denez, ostika k bi bost dala. F primaren integrala denez, duko dugu x berriru 6-ren gehi x karratu biren gehi x gehi bostaren integrala. Eta geratzen da x berlau zati 24 gehi x berriru 6-ren gehi x karratu biren gehi bost x gehi k. Eta F0 0 denez, horrez nahi dau, k 0 dala. Beraz, zein da funtzioa? Funtzioa izango da x berlau zati 24 gehi x berriru zati 6 gehi x berbi zati 2 gehi bost x. Hau da eskautako funtzioa.